Bueno, nire ikustako ziten ez sistemia, hemen dago honek irudikatzeo ondona, hemen ikusten dugun esperientzia honek, auzolanien eta auzotarra behien ekimenez egiten dutena, konposta egiteko organikun bitartez, haizu zen, hondakinen inguruen benetan hausnarketa egin duelako, eta hori herri guztire traslada berdala irutzen zaitez. Atez-ateko sistema filosofio horren barru sartzen da, ni horrek aldeko garbile naiz, askotan esan izan detan bezala, eta kontu ez da ze sistema konkreto egingo dugun, baizik benetan eraginkorra izango da, eta gaur egunin haindiken eta oso nivel bajuetan gauden hori benetan gizarte oso eta herri osoa zabaldukoan sistema bat izatiena, eta estetikatik aparte, batzu irutuko zaio apuritzea, zatarago dela honek emaitza oso bat ematen dutela. Azpitiko zagortegi gen usaitxarra sortuko lukeen gauza batetiken, sortzen egiak gauza bat lurrin aprotxakoan eta gaina balore ekonomiko bat ikutuko guna. Beraz, zein da sistema eraginkorrena, hemen ikusten dugun hau, eta hau horrelako ohitura herri guztira azaldu behar da, eta aipatu duguna. Borondatezko gauza bat izatetiken, eginkizun zibiko bat izatea pasa behar du, beste hainbat gauzakin bezala, eta zen uste eta azpietin ere salto hori emateko aukeran gaudela, eta urte honetan aukera hori praktikan jartzeko aukera izango gaula.